begira, hemen dauzkazue giltzak, zuentzat, eta horrekin behintzat, kitatu zeneukan zorra. Kitatu zorra zen eta arazoa da, ezin dezula zure zorra gainetik kendu. Etxe itzulita ere. Hori da. Hori da, lasora. Krisi ekonomikoari buruz solasian jarraituko dugu urrengo gaiarekin zerikusia duelako. Badakizue Euskal Komunikabideen egoera sekula, ez dela izan etxafuegoak botatzeko modukoa, baina orain krisi egoeran are larriagoa da. Orain ala ere, 70 komunikabidetik, Euskal Komunikabidetik gora elkartu egin dira, editorial bateratua sortu dute, eta horren inguruan solasteko bentsi dugu Jose Rojas, Topaguneko edabide saileko arduraduna, eta ongi etorria ginen diogu. Nahi duzunean, Jose, ongi etorri. Bueno. Zer moduz, Jose? Ongi? Ongi bai. Ederki. Bihar aurkeztuko duzu edo bihar agerraldi publiko bat egingo duzu, ez? Guztia pixkata saltzeko, nondik norakoa datorren, baina gaur zerbait ere aurreratuko diguzu, ezta? Bigarren pausua egingo dugu, otsailaren bateko editorial bateratu hori lehenengo pausu bat edo izan zen, gure egoera dozein den mahai gainean jartzen hasteko edo, eta bihar egin nahi duguna da, paperean egin genuen hori, nolabait, bihar antzestu edo, ez? Argazkia egin, han irudikatu benetan zenbat garen, eta zelan ateratzen. Eta zein da, egoera? Egoera da, zuek esan duzue, sekula ez da izan erraza, eta gainera azken urteetan gertatzen ari da, guri pilatzen zaizkigu hiru arazo nola desaterren mundu guztiari eragiten dion krisi ekonomikoa, bestelare edabideen munduan, mundu osoan gertatzen ari den arazoa, ez da? Ez dakigula oso ondo mundutxo hau norantza doan, etorkizuna dan papera, etorkizuna dan interneten barruan dan ordenagailua dan poltsikoko gailua edo, orduan, horrek eskatzen du egokitzapenak egitea, egokitzapen teknologikoak eta egiteko inbertsio handiak eta eskatzen ditu, eta bestetik daukau, Euskarak dituen mugak dituela, eta guk naiz eta Euskaldunon artean eragin handia izan, Jaurlaritzaren datuak dira gitxi gora bera Euskaldunen 50% edo kontsumitzen dituela euskarazko edabideak, kopuru erlatiboan eta gure komunidadeari begira oso datu polita da, baina kopuru zerretan zenbakitan jartzen badugu, zenbatekotan jartzen badugu oso zera txikia dela, ezta? Hor, Jose, elkartzeak 70-tik gora errandundik, ez dakitzen bat zarete momentu honetan? Azken datuat, zenbaki hori mugituz joan da, otsailaren batetik ona, momentu honetan 80 dira batean dutenak. Eta, kasu honetan, bertze hainbat esparrutan bezala, batzeak indarra ematen du? Nik esango nuke, baietz, gure esparru honetan daukagun arazoetako bat da asko garela eta oso txikiak, ez da? Eta horrek batetik sekulako aberastasuna ematen digu, ez dagoelako esan dezagun komunikabide talde handi hildo editorial bakar bat mandatzen duena eta ez goazelako danok hildo berean edo, sekulako aberastasuna dago, baina horrek pentsalaro geiri buruz hitz egiten ari gara, guztire izango dira 100 piko edo uste direla unibertsitatean datuak, euskaraz aritzen diren edabide guztien kopurua. Horiek aberastasun hori oso ondo dagoela, baina bestetik sekulako arazo operatiboak ematen dizkigu honelako gauzetan, ez da, batera aritzeko orduan. Bai, eta gainera ez dakitzen bat langile mugituko dituen, baina pentsatzen dut sektore importantea izango dela dena batu ezkero, ez? Biharko agerraldiaren helburuetako bat hori da. Orain arte beti izan, ibili izan gara estimazioak gutxi gora berako kalkulak egiten, eta otsailaren batetik hona hartu dugun lanetako bat izan da, edabide joatea galdetzen, zenbat langile okan bakoitzak. Eta publikoak ez direnak bakarrik kontuan hartuta, da, EITB-ko taldea eta aparte utzita, 11 langile ari gara euskarazko medios berdinetan. Badira, beraz. Bada sektore garrantzitsu bat, ez da. Krisiaz eta horren beste hitz egiten den honetan, beste askotan langile gutxia hori eragiten dioten problemetan apustua egin da langileria hori edo salbatzeko. Gure tesia da, honetan ere merezi dugula beste sektore batzuek izan duten babes hori. Euskarazko edabideek askotan laguntzak behar dituzte, publikoak, batzutan udaletxetatik, beste batzutan diputazio edo Eusko Jaurlaritzatik. Ezinezkoa da Euskarazko edabide bat errentagarria izatea?
Guztiz. Momentu honetan nik esango nuke ezetz. Oso zaila da, eta lehen aipatu dugunagatik, ez da, daukagun masa osoa txikia da, eta orduan edabidek... Masa zan nahi duzu, Euskaldun kopuru osoa, hori da, potentziala edo. Balizko entzule kopuru, gehieneko zera ere, kopuruare, izan ditzateke, Euskaldun guztiek kontsumituko balituzkete zera horiek, edabide horiek izango ginateke, 800.000, 900.000 hor, buelta horretan. El Correo batek 500.000 irakurleren bueltan dabil, eta horiek dira, esan nahi dut, masa kritiko hori edo nolabait indarra eman aldizuna eskala handiko inbertsioak eta egiteko hori ez daukagu momentu honetan euskarazko. Eta horregatik behar dugu neurri batean ala beste batean laguntza publikoa edo. Horain inoiz baino gehiago, ez? Hala ere, horre bertze aldagi bat ere badago, eta da euskara bera, hizkuntza bera, ze egoeratan dagoen, eta bereziki ze garrantzia duten bereziki komunikabide hauek, euskal komunikabide hauek. Ez gara ari bakarrik komunikabidei buruz, ari gara hizkuntza batek bizirauteko duen tresna garrantzitsu bati buruz. Hori da, eta askotan guri gertatzen zego ni Topagunetik nator, Topagunea da Euskararen Elkarteen Federazioan hori da, eta ez esan nuena da, kanpaina honetan sartuta dagoenetako bat beste eragile asko daude. Guk batez ere tokiko edabideetan egiten dugu lan, herriko herri aldizkariekin, herri telebistekin eta zuk esan duzuna beste kasu askotan gu egongo ez bagina hainbat herritako jendeak ez luke euskaraz esertxo ere apenas jasoko, bai? Eta tokiko edabideen kasuan oso garrantzitsua da zaterako jendeari ematen diozula tresna bat inguruan gertatzen zaionaren berri euskaraz emateko. Hau da, auzokidearekin elkarrizketa bat daukanean, ez dakize istripu izan dela edo ez dakize banku jarri dutela plazan, nolabait zuk euskaraz kontatu diozu eta erraztu egiten diozu hori horren inguruan euskaraz hitz egitea bere auzokideekin eta hola, ez? Informazio hori gazteleraz jasotzen duenak, erreferentzia hori gazteleraz du eta gaztelera joko du historia hori berak kontatu behar duenean, ez da? Orduan, bai, nik uste dut, eta bueno, hori egida da erakunde publiko guztietan onartzen diguten gauzetako bat hori dela, ez da? Euskararekin aurrera egin nahi badugu eta nolabait gure hizkuntza hau normaldu behar badugu, edabideen lana zinbesteko. Dena den, arriskua da, egia da, zuk esan duzunez, eskualdeetan duen garrantzia honelako aldizkariek eta herri dijoazen aldizkari horien garrantzia, baina hortik ora, joaterakoan, badagor badirudi muga bat edo marra bat, gaztelerara segituan pasatzen garena edo, ez? Behar bat da, Euskal Herri osoari edo munduari buruzko informazioa topatzerako orduan ja dagoeneko gaztelerara igarotzen gara, ez da? Hor badirudi, pixkat aurrekin gertatzen dena, ez da? Aur guztiek euskaraz hitz egiten dute, baina adin batetik aurrera badirudi gaztelerara jotzen dutela, eta behar bat edabideekin ere ez dakit antzeko zera gertatzen den. Nik uste dut azkenean dela fenomeno berdina, esan nahi dut, bankuaren edo kaleko istripuaren asunto hori eramaten badugu Egiptoko gertaeretara, claro, zenbat edabidek eman dute euskaraz horren berri? Eman du EITBek, eman du berriak, argiak emango zuen beste zeo zer, eta beste zer gutxi. Eta horren aldean zenbatek eman dute gazteleraz. Zenbateko probabilidadea dago entzule euskaldun batek Egiptoren inguruko albiste bat gazteleraz entzuteko. Oso handia. Eta da lehen esaten genuen, ezta? Zuk behin historio hori gazteleraz zertu duzula, jaso duzula, naiz eta zu euskalduna izan eta berez joera eukin euskarara jotzeko, beste lan bat da itzulpena egitea ondokoari kontatzeko, ez? Are gehiago, bizigarren egoeran, non badakizu besteak, seguro, dakiela beste hizkuntza be bai. Orduan, zentzurretan guk esaten dugu, zentrala dela, euskararen edatzean eta normalizazio horretan zentrala dela edabidek egin dezaketen eta egiten duten papera. Horrelare batzuen susmoa bada gehiegi garela, berbada komunikabide gehiegi dagoela, ez da izan herri telebista, herri aldizkari, herri, ez? Baina berbada bateratze hori horrek ere ematen dio erantzuna horri, ez? Bai, eta gure artean ere susmo apur bat badago horrena, esan nahi dut, batzuetan, esan dizuet, operatibidade aldetik horren beste izan da, oso zaila dalako
jendea ados jartzea. Hor gertatzen den beste gauza bat da gainera, garela asko eta oso ezberdinak dauz gure kasuan, gure Dabide gehienak datoz, elkarte izaera batetik, gero datoz, enpresa izaera daukatenak, gero beste gaztelerazko beste Dabide baten adar bat direnak, oso izaera ezberdinak gaude hor. Hala ere, nik esango duke, jende asko esaten du krisi honek gauza positibo batzuk edo badituela, krisi ekonomikoa orokorrean, eta bat da behartzen gaituela azkenean gauzak hobeto egitera, ezta? Eta behartze horretan, nik uste dut, eta niri egun hauetakoa benetan iruditzen zait oso pausu garrantzitsua dela, lehenengo aldiz jarri garelako ados olako horren beste medio olako gauza bat egiteko, ezta? Bidea hori dela, ikusi du gainera egun hauetan sintonia horretan, edabideen artean, elkartzeko beharra gogoan hartuta, gauzak elkarrekin egiteko gogoarekin, eta bueno, egiten ari garen hau, gure barne bileretan ere esan izan dugu, prozesu luze baten, bide luze baten lehenengo pausua baino. Prozesu luzea eta zaila, baina batzeak indarrak hartzen du, ez dakizuen nola ikusten duzuen, azken batean. Nik, markatu, arazotzu ez dut bakarrik ikusten euskarari buruz, guteko hau egoerarik, nahiz eta Katalunian adibidez, haitu zenbait egiten da katalanez, eta ez da komunikabideri katalanez. La Vanguardia erderaz daz, Avui erderaz daz, El Periódico de Cataluña erderaz. Eurok be, erabiltzen dutun hizkuntzan zaitu ze arazo dekote. Alandaz hemen, ez dinotzutez, hau da, ja horrein niogan larria. Baina haiek 6 milioi izan dira. Baina egia dana... Eta badaukate toki mailako, ez daude, behar bada, esan dezagun, nazio mailako zera handiak, baina bai daukate gurearen oso antzekoa da tokiko telebista zare, oza, tokiko edabide zare... Indartsua. Bai. Dena den, hemen gertatzen zaigu, eta politikan ere gertatzen zaigu, gitxi gera eta satitu gaude, kajekin ere gertatzen da, aspaldi batzuk nahi genitun kajak ere batuta egotia, eta edabideekin berdina, eske gitxi garenean indarra baterat alde berdinera ez badego egiten, bazkenian hause daukagu. Ze gaur egun dagoen kompetentziaekin, osea, bizigera mundu baten, osea, momentu batean egon leike bat Ingalaterran bestian, osea, ordenador batekin, orduan pentsa, erderak zein dar daukan, eta erderaz ere edabide askok ez dabe errentagarritasunik ematen, osea, hoi ere gaur egun kompetentzia handia dago. Baina edabidekin zailagoa da kajakin, baino. Bai, ezberdina da. Arazo ideologikoak ere badaudelako, esan edo. Claro, gauza bakoitza bere mailan, baina azkenean, niri gustatuko litzaideke desde luego, gure gauzak mantentzeko, eske gitxi gera gaina be, baina eske gaude super satituta egin dezagun, eta berak esan da bena, krisiak ekarri daben gauzarik eta honena izan da azken finean, egin behar degula gauzak hobeto, eta lehen aldia dala, danak batuko direla, lerro bardinean eta linea bardinean, bakoitzak beran identitatea eta edosinkrazia mantenduz, baina antxe. Jose, berriz heldu nahi nioke diru laguntzen afera horri, egia da, behin baino gehiagotan horixe leporatu izan zaiola Euskal Komunikabideari edo edabidei, horixe, diru publikotik gehiagi hartzen dutela edo horren menpeko direla nolapait, baina egia da zuk erranduzun hori, ez da, garai honetan zenbait sektorek ez direnak horren indartsuk jaso dute laguntza hori, eta nire gaina orain bankuen diru laguntza horiek etortze ezkit burura, eta irutu zait eskandalagarria, ez da, bankuek jaso dute laguntza, eta hemen hezkuntza baten biziraupena bermatzen duena nolapait... Ba, hori da, eta hor gainera, guk ikusten dugu, badagoela nolabait bi alde dituen diskurtso bat, ez? Erakunde publikoetan diskurtso mailan eta publikoari begira eta bai onartzen da lehen komentatu duguna. Euskarazko edabidek daukaten garrantzia, euskara normaltzeko ezinbesteko tresna direla eta bar, baina gero hori politika praktikoetan ez da islatzen, eta ez da islatzen guk diru laguntzen gaia aipatzen genuen lehengoan, eta bihar ere egingo dugu horren aipamena, eta ez da soilik kopuru arazo bat. Zan nahi dut, urte bukaeran, 2010ko urte bukaeran, Gipuzkoako Foru Aldundiak esaterako erabaki zuen, Gipuzkoa 2.0 daukan diru laguntza deialdi baten baitako edabide batzuei diru laguntza hori kentzea. Ulergarria izan daiteke, neurri bat izan daiteke, hori, eta hori dauzkagulako diru zailtasunak eta horrek kontuak direnak dira, eta baina hori, jakinarazi zitzaien diru laguntza hori jaso behar zutenei, abenduaren 22an, esan nahi dut, urte osoa pasatu danean, gaztu horiek aurreratuta dituzunean, ze, klaro, azuta da, laguntza hori beste urte batzuetan jaso izan da. Espero duzu jasotzea. Hori da, inolako
zerarik esplikaziorik eman gabe, zure aurrekontua itxita daukazula, esaten dizute ez, espero zenuena, baino 10.000 euro gutxiago jasoko duzu. Hor bi arazo daude, bat da kopuruarena, uler daitekena mundu guztiak aiztutu behar duela gerrikoa, eta beste bada moduak, ez da? Eta hori gertatzen da, Nafarroan ere pentsa zelango bueltak izan dira, ez? Aurten dirua dago, eta emango dizuegu, aurten ez, urrengoan bai, baina gero nola torri da, ez dakize beste gaztu estrak. Bai, bigarren mailako zerbait dela azkenean. Hori da, eta jendeak ez doka, horrela ez dago funtzionatzeko modurik, ez da? Edabide hori eskatzen zaigu gainera, lehen aipatu duguna, berrikuntzak egitea, egokitzea denbora berrietara, baina horretarako duzu perspektiba apur bat, egunean bizi bazara, ez daukazu 2 urteko plan estrategiko bat egiterik. Ez, 2 urtera ez dakizu zen bat. Bai, labur, bai. Bai, oso labur. Nik ez dakit azkenen zertan, onola bukatuko dan, ez da indarren metaketa hau edo saio hau behintzat. Baina nik uste esforzo berezia egin beharko litzakela edabide euskaldunen mundu horretan erabat anitzak izateko. Oso nahi dut, badirudi edabide euskeraz egiten diran edo garatzen diran edabideak susmopean daudela eta nolabai, lotura berezia aurkitzen edo aurkitu nahi zaiela ideologia bertzalearekin adibidez, ezta? Zuzenean nik uste dut guztiz ezinbestekoa dela, hain zuzen ere susmoiek baztertzea eta horretarako aniztasuna eta gardentasuna izatea. Bereziki nik uste dut, eta kanpotikan normalean hori leporatze zaie hainbat edabideri. Eta gaina horrekin lotuta baita ere, subentziok edo diru laguntza publikoen kontua, horregatik bakarrik. Gu hori orain arte zaintzen ari gara. Egia da, gero, gertatzen da kale mailan, jende batek esatezula, baina eske honen inguruan mugitzen den jende azkenean... Ez da jendea bakarrik, esan nahi dut lerro editoriala, edo fin. Anitza izan behar duela bakarrik. Nik horretan ez doka zalantzarik ere, eta deialdi, kanpaina honetarako deialdi guztiak zabaldu egin dizkiegu, euskaraz aritzen diren guztiei ez dugu begiratu. Zeguk argi ikusten dugu, aurpegiratzen zaigun mezu hori lehen aipatu duzuena, eske gehiagi zarete, asko ez dakiz zer, guk uste dugu egiten ari diren ekarpen guztiak onuragarria direla. Eta zentzu horretan, guk ere zalantzarik ez daukagu, edo hildo editorial guztietako jendeak egon behar duela euskaraz funtzionatzen normaltasun guztiarekin. Jose Rojas, sorte hon, orduan, hasi duzuen bide berri horretan, behar bada zorionak ere emango dizuegu elkartzeagatik, eta ikusiko dugu zen. Baikora maitzeko diot, horren beste eskortasunarekin, eta gainera baikorra da Eusko Jaurlaritzak igorri duen datu hori. Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat erdiak euskaraz kontsumitzen baditu bere edabideak, datu hona da hori. Ez da txarra. Jose Rojas, topaguneko edabide saileko arduraduna, eskerrik asko gurean izateatik eta nahi duzun arte, Aio, Jose. Orain iragarkiak, baina geroxiago badakizu zer izanen dugun, azteko familiei erreparatuko diegu. Familiei baino gehiago nerabei. Zen nerabe batzuk bakarrik egon direlako, umetan bakarrik egon direlako gero sekulako arazoa dituzte. Hori behar bada susmatzen genuen, baina orain datuak ditugu. Askotan gure buruari galdetu diogu, zegatik egiten du hori nire semeak, zegatik egiten du hori nire alabak normalatzen bai, baina berarekin ez gara berarekin ez dugu denborarik pasa, eta orduan gerokoak. Horrek ondorioak ditu. Horren egunan hitz egingo dugu, oraintxe bertan, 2 minutu bar.